Honetan, momentu linealaren eta energia zinetikoaren autofuntzioak eta autobalioak aztertuko ditugu. Hasteko hasiko gara lehenengo momentu linealaren autofuntzioak aztertzen. Beraz, momentu linealaren autofuntzioak bete behar duten ekuazioa ondorengoa dugu. Peren eragilea autofuntzioa izango da peren balio bat bider autofuntzioa. Eta autofuntzioa guzti izango dugu perekin, autobalioekin lotutako autofuntzioa. Horregatik psi aspi p jarriko dugu. P hau da zenbaki bat azken finean. Eta hementxe dagoen P hau bestaldetik, gorritonekin adierazten duguna, eragila dugu. Orduan, hementxe daukagun ekuazioa, ondorengoa dugu minus IH barra x-ekiko derivatu partziala izan behar du berdin P autobalioa bider psi P. Ekuazio hause oso erraza dugu, da ekuazio diferentziala, lehenengo ordeneko ekuazio diferentziala, eta koefiziente konstante duena. Beraz, aplikatu dezakegu betiko estrategia, horretarako dakizuen bezala, saiatzen dugu alako esponentzialen forma duen emaitzak, soluzioak, eta era honetan aterako dugu ekuazio honi, hauek olako forma daukaten funtzioak ordezkatuz, ekuazio honi dagokion ekuazio karakteristikoa. Hori egiten badugu, zera dugu minus IH barra R da berdin P. Hau da, ekuazio honi dagokion ekuazio karakteristikoa. Beraz, R da berdin P zati minus IH barra, hau da, I P zati H barra. Bestera batean izendatzen badugu P hori, P H barra K deitzen badugu, orduan hau I bider K izango genuke. Beraz, P edo kasu honetan K-rekin lotutako autofuntzioak dira konstante bat ber I K X. Hau da, ditugun, beraz, momentu linealarekin lotutako autofuntzioak. Eta autobalioak, autofuntzio honi dagokion autobalioa da H barraka. Hori da, momentuaren balioa. Izatez, hauek dakigun bezala, uin funtzio hauek oinarri bat osatzen dute. Eta edozein funtzio bat oinarri honetan garatu dezakegu. Eta hori da Fourieren garapenean egiten duguna. Edozein funtzio bat garatu genezake oinarri honetan. Eta garapena duen forma badakigu zein den. AK bider eber IKX diferentzial. Hau da, daukagun Fourieren garapena. Eta aurreko batean esaten genuen bezala, gure garapena diskretoa zenean jartzen genuen olako adierazpen bat, uin funtzioa garatu genuen, edozein uin funtzioa, adibidez, Hamiltondaren autofuntzioen garatzerakoan, jar genezakeen olako adierazpen bat, eta esaten genuen, EN autobalioa neurtzeko dagokion probabilitatea CN-ren modularen karratua genuela, kasu honetan ere, antzeko gauza bat dugu, eta izatez hori badakigu aurreko bestera batean ondo erostetako ezaugarria genuen, eta badakigu K egoera edo H barra K momentua neurtzeko dentsitate probabilitatea AK funtzio horren modularen karratua dugula. Beraz, lortu dugu, beste eragi baten autofuntzioak lortu ditugu, eta autofuntzio horiek oinarri bat osatzen dute. Eta edozein momentuen egoera oinarri honetan garatu genezake.
Hori dugu, beste eragi baten adibidea. Orain aztertu dezagun, ze gertatzen den adibidez, energia zinetikoaren eragiarekin. Bueno, energia zinetikoa nahiko erlazionatuta dago bere momentu linearekin. Energia zinetikoari dagokion autofuntzioak bete behar duten ekuazioa ondorengoa dugu, -h barra karratu, zati bi m, uin funtzioaren x-ekiko bigarren derivatua, hori izan behar du berdin, autobalioa izan datuko dugu t bezala, bider psi. Berriro, hementxe daukagu, bigarren ordeko ekuazio diferentziala, lineala, koefiziente konstante duena, beraz, zehatuko dugu, hau ebasteko gure ekuazio honi dagokion ekuazio karakteristikoa, da -h barra karratu, zati bi m, x-eko bigarren derivatuaren ordez r karratu daukagu, berdin t. Hemetik, askatu dezakegu, zeintzuk diren, r-ren balioak, eta r-ren balioak dugu, bi mt zati h barra karratuaren erroak eta plus minus bider i. Hauek dira r-ren balioak. Eta guzti honi, barruko honi, erroaren guzti honi, deituko diogu, izen bat emango diogu, nik emango diogu k. Emango diogu, beraz jarriko dugu, plus minus, azken finean beste zenbaki bat izango dugulako, orduan, plus minus, k i izango dugu. Edo bestera batean esan da, azken finean hementxe esaten ari garena, zera dugu, t energia zinetikoaren balioa, autobalioa, k horrekin lotuta dagoela. Eta teori izango dugu, bi hauek berdintzen badugu, h barra karratu, k karratu, zati bi m. Beraz, hementxe daukagun, hementxik ateratzen ditugu autofuntzioak dira, bi berredura hauek daukaten esponentzialen arteko kombinazio lineala. Eta hori izan dugu, izan dezakegu, a bider eber ikx, gehi b bider eber minus ikx. Beraz, forma hau da autofuntzioak euki dezaketen adierazpena. Karo, hementxe jarri behar dugu, hau da, karekin lotutako uin funtzioen adierazpena. Hau ez da bakarra. Hau da, esponentziala garatzen badugu sinu eta kosinuaren formarekin, hause jar genezaken beste forma batekin, zer esanik ez. Jar genezaken, adibidez, konstante berria, bider sinu kx, gehi b' kosinu kx. Bueno, hau da daukagu. Bueno, mentxe honetan, bideo honetan, bai momentu lineala eta energia zinetikoaren autofuntzioak eta autobalioak aztertu ditugunez, izatez bi adibide diferenteak izanik, orduan oso interesgarria izan daiteke bien arteko erlazioak komentatzea. Adibidez, momentu linealaren autofuntzioak baita dira energia zinetikoaren autofuntzioak. Kasu honetan adibidez, B edo A zero eginez berreskuratzen ditugu momentu linearen autofuntzioak. Aldiz, energia zinetikoaren autofuntzioak hau izan da, orokorra, adierazpena orokorra hau izan da, hauek ez dira, bi ekarpen hauek baditugu, hauek ez dira momentu linearen autofuntzioak. Ze hementxe nahazten ditugulako, autobalio ezberdineko, momentu linearen autobalio ezberdineko autofuntzioak, eta nahazten baditugu momentu linearen ezberdineko autofuntzioak, ateratzen den funtzioa ez da momentu linearen autofuntzioa izango. Lehenengo aipatzekoa den lehenengo ezaugarria.
Bestetik, beste gauza agian interesgarria izan daiteken beste gauza bat. Momentu linearen autofuntzioak, berrika X horiek, irudikariak dira. Eta ezin dugu errealak bihurtu. Momentu linearen autofuntzioak derrigorrez irudikariak izan behar dira. Eta hori horrela dugu, momentu lineala bera, eragilea, irudikaria dugulako. Azter dezagun puntu hauze. Hau da, esate baterako. Momentu linealaren autofuntzioa betetzen duen erlazioa ondorengoa dugu. Minus IH barra psika da momentu linearen autofuntzioa H barraka psika. Bueno, hau da, daukaguna. Orduan, hau erreala izango balitz, psika erreala izango balitz, orduan psika erreala izango balitz, bera eta bere konplexu konjukatua berdina dira. Orduan, bere konplexu konjukatuari dagokion autofuntzion ekuazioa berdina izango litzateke. Baina, daukagun eragilea irudikaria izan da, hori ez da posiblea. Eta hori ikusteko, nahikoa dugu, ekuazio honetan, konplexu konjukatua egitea. Eta ateratzen zaiguna, guztien konplexu konjukatua egiten badugu, guztiaren konplexu konjukatua egiten badugu, ateratzen zaiguna adierazpena ondorengoa da. Hau da ateratzen zaiguna adierazpena. Bestera batean jarrita, dana biderkatuko dut minus batekin agian hobeto ikusteko. Bueno, minus batekin ekuazio guztia biderkatuta geratzen zaiguna hauxe da. Bueno, eta ze esan nahi du honek? Honek esan nahi duena zera da. Psika momentu linearen autofuntzioa bada, bere konplexu konjukatua ere da momentu linearen autofuntzioa, baina beste, hemen txastu zait H barraka, baina beste autobalio duena. Izatez, psikari dagokion aurkako autobalioa. Hau da, psika bera ezin da erreala izan, ze bere konplexu konjukatuari dagokion autobalioa diferentea dugulako. Aldiz, energia zinetikoaren kasuan ez da horrelakorik gertatzen. Eta eragilea, daukagun eragilea, erreala izan da, daukagun eragilea energia zinetikoari dagokion eragilea erreala izan da, kasu honetan bai, guztionen konplexu konjukatua egiten badugu, bai psi eta psi konjukatuak betetzen duen ekuazioa berdina da. Beraz, bai psi eta psi konjukatuari dagokion autobalioa berdina dugu. Beraz, bai aukera genezaken kasu horretan erreala den autofuntzioren bat. Horregatik jarri dut kasu honetan forma hau erreala izan daitekeela erakutziz, beste askotan erabiltzen dugulako. Hala eta guztiz ere baita irudikaria izan daiteke. Hau da, erreala izatearena gure aukera da. Baina baita irudikari bezala jar dezakegu.